proiektu hau honek baditu ja ia 20 urte hasi zirenetik planteatzen eta gauza desberdinak planteatu dira denbora horretan, baina bueno, azken finean hemen egin nahi dena da hotela orain jauregia dagoen tokian, golf slide bat eta 425 etxe bizitza. Orduan bere garaian proiektu hasierako proiektu gelditu zen. Herritarren aldetik beti agertu gara Lekarozko herritik proiektu horren kontra, ulertzen genuelako azkenean pelotazo urbanistiko bat zela, etzela herritarrentzat onuragarria, baitzik eta bakar batzuk aberasteko, eta beti agertu gara horren kontra. Eta hala ere, Nafarroko gobernutik ikusita proiektua gelditu zela, intzuten udalez gaindiko plan sektoriala bezala, hau da, udalaren erabakitzeko almenaren gainetik pasatzeko, eta intzuten proiektua berriz aurkeztu eta pesisa bezala aurkeztu eta inposatu. Orduan, bai Lekarozko herrian egin diren herri galdeketa guztietan, bai batzarrak landu direnak gai honen inguruan herriaren gehiengoa agertu da proiektu honen kontra, Baztango batzar nagusitik ere herri galdeketa bat abiatu zen, eta Baztango gehiengoak proiektoren aurkako postura agertu zuen, eta hala ere segitzen dute baimenak lortzen eta bar, eta hala ere gaur da eguna, nahiz eta baimen guztiak ez dituzten eguneratuak, hasi dira obrakin. Orduan, gu gure aldetik beti planteatu dugu herritarren antolatzea eta mobilizazioa horrelako proiektu txikitzaien aurka. Hainbat ekimen egin ditugu urtetan, manifestazioak egin dira bilerak bai parlamentuan eta bar, eta ez da inondik ere kontutan hartu herritarren iritzia. Beraz, gaur topatzen gara ja hasi direla obrekin, eta ikusita ordezkari politikoak eta instituzioak ez dutela herritarren borondatea betetzen, guk herritarrak antolatzen gara, erabaki dugu herritar bezala antolatzea eta proiektu hau gelditzea, eta hortan ari gara. Atzo obra gelditu genituen eta gaur ere gelditu ditugu. Eta behin eta berriz errango dugu, guk ez dugula etxiko eta hau ez dugula onartuko gure herrian. Iruditzen zaigulakoz gure bizimodua eta kultura eta antolatzeko moduaren kontra doala, eta ez dula inongo onurarik herriarentzat. Orduan, guk alde horretatik segituko dugu mobilizatzen hau gelditu arte. Nafarroko gobernuari ere behin eta berriz exigituko diogu proiektu hau gelditzea, eta ez bada modu horretan herritarrak geldituko dugu. Hemen gaude, 11. aldiz errateko proiektu honen kontra gaudela, Aroztegiako proiektua ilegala da, obretan nahi dire ilegalki, 2. aldikoz gelditu dugu asteunten obrak, eta beti segituko dugu gelditzen, herritarren kontra dagoen pelotazo urbanistiko bat delakoz, beraz, zorionak gelditzeagatik, eta espero dugu eta egiten dugu hemendik aintzinet ere gelditzerat. Eta Baztango etorkizunaren kontra dagola badakigu herritarrek, orain gelditzen zaia agintariei oi argi dukitzea, eta ez diegu utziko, geldituko dugu eta animo! Hau txapuntun!